Haupa Joseba, Boroa jatetxean gaude, Boroa auzoan, Zornotzan, eta ni Ander Undanaz, bertoko sukaldari nagusia. Baserri honek dekoz, 5 urte ingeru, eta Boroa jatetxea zabaldu zen 1987ko martxoaren 13an. Eta zabaldu zuten Maria Zunibarrondo, gure amak, eta Javier Gartzia sukaldari nagusi bezala. Eta, bueno, Javin jubilazioa dela eta Inigo gure lankidi ez lan zendu zen, tokeiaku niri da Vitaliri, zuzendaritza hartxie eta, eurrera goaz horregaz. Guk eitzen dugu sukaldaritza tradizionala, baina eguneratute. Teknika barriak dauz, testurak, apur bat klientieri sorpresa hori emon nahi dotzagu, ezta? Eta batez be zerbitzuan oinarritzen gara, ezta? Klienteak nahi duena, ahalik eta ondoen emon, eta klientea mimatu eta zaindu, eta hori da apur bat gure filosofia, ezta? Gaur egingo dugu amanita, arrautza perretxikoa eta trufasko, gezurretazko arrautza bat. Gure lankide Inigo asmatu ban plater bat, guretzako plater ikono bat etxe honetan. Ez da klasiko bihurtu da eta ezin dugu kartatik kendu. Josebak deitu gintuenean, pentsatu gendun platera begitea Inigori omenaldi txiki bat bezala, berantzako dedikatuta doa. Orduen, osagaiak direz, kataifi pasta hau, da garizko pasta bat. Gero hau da azukera tipo bat, baina ez da gozoa. Deko izena manitol. Gero beste osagaia izango dira ongoak, beste alde batetik ukiko gu trufasko aparra edo espuma, eta azkenik egingo dugu arrautza perretxikozko esfera bat. Orduan, lehenengo egingo dugune da pasta kataifizko kadia hori. Horretarako, solte itzen da holan apurtxu bat, eta sartuko dugu moldien. Orduan, oneri, botako txagu almendrasko urune, eta gatza, gatz lodia, gainanako gatza, eta mantekila puntutxu bat. Eta hau, sartuko dugu labera, 180 gradutara, 7 minuto edo. Oine egingo dugune da kristalesko arrautza hori. Horretarako, hemen dekogu manitol azukrea, ja urtute dau. Honek, botako dugu guk egin dugu zen molde honetara, itxiko txagu segundo 2 edo 3, eta bueltatu egingo da. Orduen, hor geratuko da, hormie gogortute eta hori da arrautzaren oskola. Eta ikusiko dozue, zelan urtetan da ben, arrautziek. Oine egingo dugune da orduen arrautza perretxikozko esferak. Horretarako dekogu arrautza perretxiko krema eta alginatoa urarekin naztuta da esferak egiteko erabiltzen den testurizantea. Egingo dugu 3 edo 4. 2008tik badaukagu Michelin izar bat eta Repsol gian ere eguzki biditugu. Eta da rekonozimentu bat egindako lanari, sari handizena guretza da, klienteak gustora jarraitu dabela, eta alginatotik ataratzen da uretara, garbitzeko. Oinengo dugune da plateran montaje. Ipiniko dugu basean kataifi pastaren kabi hori. Arrautza ipingo dugu hemen ganien, hau beteko dugu ongo txikituagaz, oneri ipiniko txagu trufasko espuma, eta amaituko dugu arrautza perretxikoan esfera ganien ipinitxe. Joseba, hau da guk proposatu dugun platera, espero dute guzteu izena, eta Boroa jatetxean itxeroten zaituztegu besoak zabal-zabalik nahi duzuenean. Besarka handi bat eta laster arte.